22 minutu falta dira goizeko 9etarako. Gurekin gaur Eneko Andueza, PS Euskadiko Ezkerraren idazkari nagusia. Andueza jauna, egunon. Kaixo, egunon. EITB Focus inkestaren datuak ari gara egunotan zabaltzen eta aletzen, batzar nagusiei dagokionez gaurko datuek Alderdi Sozialistaren emaitzetan aldaketa handirik ez dakarte, baina bai ageri da boto intentzioan beherakada txiki bat, 1% ingurukoa. Zer irakurketa egiten duzu? Bueno, guretako ez dira maitza txarrak, ezta? Eta uste dut hor egonkortasun badagoela botuen portzentaian, eta beti esaten dut inkestak direla, eta hemen balio daben bakarra urrengo urteak, gizarteak emongo daben boskak, ezta? Orduan, neri ez zait kezkatzen hori, eta gainera gure elektoraua beti azkenego momentuan mobilizatzen da, eta ez dakat inungo kezkarik alde horretatik. Askotan, koalizio gobernu egonkorrak daudenean, eta EAJ-aren eta PSren arteko aliantza egonkorra da, esan ohi da txikiena ezkutuagoan geratzen dela, eta ez diola errentagarritasunik ateratzen elektoralki behintzat baturari. Horrelako sentsaziorik baduzuzuk? Ez da gutxiago ere. Nik esango nuke gizarteak desente asko baloratzen duela gure papera gobernuko koalizioetan. Eta uste de gure papera oso garrantzitsua dela, batez be, ba, gobernuetako orientazio sozialdemokratiko bat izateaz, ez da? Nik beti esaten dut azkenengo hauteskundetako, autonomia erkidegoko hauteskundetako gobernu programan, azkenean guk alderdi moduan gure programan geneukan gauza mordua sartu genuela, portzentai oso handian gure programa zala, eta hori orientazio garbi bat emoten diola gobernuari, beraz, konforme gaude gure lanarekin, eta uste dut urrengo urtean gizarteak horrela ikusiko duela, eta gainera dinot inkesten arabera urrengo urtean ere igoera bat eukiko degula. Emaitzen berez gaurko datuek igoera hori ez dute erakusten, Berakada txiki bat ikusten badakit, datu horietan. Hori askotan gertatzen da, eta inkesta guztiak ikusten badituzuz, gero errealitatea ezberdina izaten da. Ta gogorarazi eitia dakat, oindala lau urteko fokusak zer esaten zeben, eta gero emaitzak zeinek ziren. Nik ez diot inkesta hoiei garrantzi gehiagorik emoten, inkestak dira, eta niri balio zaidanak gizarteak zer esaten da benta. Nik somatzen dotana da, Alderdi Sozialistaren lana desiente asko baloratzen dutera. Itz egingo dugu gero hauteskunde osteko balizko aliantzen inguruan, baina inkesta honek, batzar nagusietarako inkesta honek erakusten duen beste datua da, abstentzioa 40%-aren bueltakoa izango litzatekela. 10 herritarretik lau, eliratekela botoa ematera joango. Horrek alderdi hori eragin beharko alizueke azterketaren bat, gogoetaren bat. Kaske, lehengo gogoeta da, inkesta hauek egiten ari garela urtebete baino leno. Eta jendeak ez daka burua urrengo hauteskundeetan ez da gutxiago ere. Nahikoa dakagun panoramakin hauteskundeetan pentsatzeko. Eta uste, gizarteak ondino ez da hola horretaz pentsatzen, logikoa da. Eta jende asko pentsatzen dau, igual oengo momentuan ez da belaz botorik emango. Gero hori aldatzen da, eta hauteskundeak ailegatzen diren einean, gero jende animatzen da, beraz. Neri ez dezta keskarik emoten nik uste dut partizipazio ona aukiko degula. Eta lehen dinodan moduan, uste dut Euskal Sozialistak emaitza on bat eukiko degula, eta oingo momentuan gertatzen dan bezala, gu klabeak izango gerala, urrengo gobernua konposatzeko. Eta gobernu horiek osatzerako orduan, orain arte bezala Eusko Alderdi Jeltzalea izango da zuen kide preferentziala? Bon, lehenik eta behin, ea zer esaten daben gizarteak, ez da, bereiek boska egin behar dute, eta horren arabera ikusiko dugu norberari zer nolako emaitza eta zer nolako indarra emoten gaituzten, horren arabera ikusiko dugu, baina guk Euskal Sozialistak argi eta garbi daukagu gure batuketa bakarra dela egonkortasuna eta konbibentzia. Beraz, bueno, hortan oinarrituta nik uste norabidea garbia dela, eta Euskal Sozialistak egonkortasuna, modernizazioa eta prosperitatea emoteko bide hori
aipatuko dugu beti gobernuak osatzeko. Bizkai buru atzerreko presidenteari Itxaso Atutxari azken egun hauetan entzun diogu, eurek nahi luketela zuekin duten koaliziori urrengo legealdian ere mantentzea. Bueno, hori garrantzitsua da, batez be beti guri galdetzen gaituztelago norekin nahi dugun gobernatzia, eta ondo dago bestiei be galdetzia gurekin, ada beste batzuekin nahi dauen gobernatzia. Bueno, ikusteke dago zer nolako emaitzak ditugun, eta horren arabera eta programen arabera, ma, ikusiko dugu zer nolako aukera ditugun, ba ditugun gobernuak mantentzeko, edo, en fin, gobernu horietatik kanpo gelditzeko, edo auskalo zer gertatzen dan, ez da? Norabidea ez dute bakarrikan alderdi batek edo bestek egiten, hori bien arteko adostasuna euki behar dau, eta, bueno, a ber, bakoitza zer nolako norabidea emotia nahi dauen urrengo gobernuei. Eta horren arabera ikusiko dugu. Orain arte egindako bidearen satisfazio maila ze puntutan. Gauzia da, hauteskundetarako ondino urte bete falta dela, gauza asko gertatu leikelaz, eta horretaz aparte bakoitza bere programa aurkeztuko dela. Hori aurreratzia ondino desente asko da, ikusiko dugu. Urrengo hauteskundeak ailegatuko dira, jendeak bozkatuko dau, eta horren arabera ikusiko dugu. Atzo, Peio Otxandiano, EH Bilduren programa zuzendaria izan genuen gonbidatu, eta galdetu genion datorren urteko hauteskundeen ondoren balizko ezkerreko indarren batura bati buruz, aukera bera zabalik utzi zuen. Nik uste dut, arientzai posible izango dela. Naturala direlako, ez? Eta normala direlako. Eta normala dena, ba, normal egin behar da, ez? Eta beraz, hainbat lekutan posible izango da Podemosekin, eta gertatzen ari da, eta gertatu behar da. Hainbat lekutan posible izan behar da alderdi sozialistarekin. Posible izango da alderdi sozialistarekin? Akordio egonkorrak egitea? Posible izango da EH Bildu beti balantzan jartzen diunean soberanismoa eta eskerra behingoz soberanismoa ez gainditzea. Beti soberanismoa gainditzen dau, balantza hortan. Politika eskertiar edo soberanismoa maiginean jarritza, EH Bildu beti soberanismoaren bidetik joaten da. Eta hori alde batera usten ez badau, nik uste gurekin, ba, ez dakala gauza askorik egiterik, egia da, leku askotan edo, behintzat leku batzuetan, sintonia ona daukagula, tokiko sintonia ona daukagula, eta akordio batzuk, euki ditugula, horretaz aparte EH Bilduk ere, ederki asko daki zer nolako norabidea euki behar da, eta zer nolako erabaki internoak hartu behar ditu gurekin zehozer egiteko ondino, ibilbide etikoa eiteke dauka, eta bueno, hori denborakin ailegatzen den alaen, ez da gure eskuetan, EH Bilduren eskuetan baizik. Akordi horiek EH Bildurekin nola nahi ere, errezagoak dira udal mailan eta batzar nagusi mailan, Euskadi mailan baino? Bueno, tokiko gauzetan sintonia pertsonala oso garrantzitsu izaten da batez herri txikietan, ez da? Gero hiriburuetan eta beste lekuetan ere gertatzen da, eta sintonia baldin badago hori gauzak arresten ditu, eta tokiko gauzetan hori oso garrantzitsua da. Auskalo ze gertatuko da, ez da? Nik uste beti ba, interes orokorra aurretik jarri behar da, eta hiriburu, herri, eta gure probintzietan interes hori aurretik jartzen badegu, nik uste dut hor sintoniaki leko egula, ez bakarrikan alde batetik EH Bildukin edo bestetikan EAJ-arekin, baizik eta denon artean. Nik uste gauza batzuek ez dakate inungo zalantzarik, eta bueno, gehiengo zabalak eta gauzak aldeen einean gehiengo oso zabalekin, ba, adostia baldin badakago, nik uste oso onuragarria dela eta oso eredugarria dela ere gizarteari begira. Ta politikan, euskal politikan hori geroz eta gehiago gertatzen nahi da, eta nik uste oso postekua dela. Entzun zaitugu aste honetan esaten, eta gaur eraipatu duzu, egonkortasuna eta klima politikoa mantentzea hori direla zuen lehentasuna, eta subiranotasuna aldentzea eskatzen diozuela zuen kide izango denari, horrek krispazioa sortzen duelako. Hori ze puntutaraino da muga udal eta diputazio mailako akordioak egiteko. EAJ-arekin esate baterako horrek markatzen du lurralderen batean
muga bat? Bo, nik uste dut, oingo egoria, ba, eredun moduan bikaina dela, ez da? Nik uste dut, ontxe bertan soberanismoaren eztabaida ez dago la jendearen artean. Nik uste dut, ditugun keskak, beste keskak dira, mundu globalizatu batean bizi gera. Eta ibilbide hori ez doa inora, ez da? Nik uste dut, dakagun marko juridikoa eta dakagun egoeria ikusitza ez da gainungo zentzurik, eztabaida hortan sartzia. Eta oingo pake politikoa, nik uste dut, oso aipagarria dela, ez da? Dakagun klima politikoa, klima lasaia da, eta eraikitzeko klima bat dala. Eta hori posible baldin bada Euskal Sozialistak gobernuetan gauzelako da. Eta hori, ba, balorean jarri behar dugu. Eta uste dut, dakagun klima, ezileikela apurtu, uste dut, klima hortan gauza on asko sortu leikelakoz. Eta uste dut oso garrantzitsua dela alderdi politikoa klima hortan zebitzea, eta ez beste gauzetan sakabanatu edo tentsio politikoa sortzen dituzten ez da bidetan sartzia. Eta nola interpretatu dituzu Iñigo Urkullu lehendakariak Korsikan egin dituen adierazpenak, estatuaren subiranotasuna birbanatzeko eskatuz, eta errealitate nazionalak, Euskal Herrikoa eta Kataluniakoa aipatzen zituen berak, juridiko-politikoki aitortzeko eskatuz? Bueno, nik uste dut alako bidaiak egiten direnean, ba, alako deklarazioak egiten dituzte beti, ba, bueno, ez dakit, lehendakariak edo beste responsable politikoak, ez da? Ba, bueno, hori nik uste dut alderdira begira egiten dabelaz, eta nik ez dinot inungo garrantzirik emoten, ez da? Nik uste plurinazionalitatea konstituzioan ja onartuta dagoela, eta uste dut eztabaida hori ez doia inora, eta nahizago dut pertsonei garrantzisa moten daben gauzetaz berbaitia gauza horietaz baino. Diozu Urkulluren adierazpenak alderdiari begira egindakoa direla? Bai, nik uste dut baietz, bera sentimentua bertzale bat dauka, eta niri logikoa iruditzen zaita alako deklarazioak egitea. Logikokin nik ez nago lehendakariarekin, baina horrek ez du esan nahi askatasun osoz eta errespetu osoz egindako deklarazioak izatea. Baina lehendakari bezala egiten ari den bidaia ofizial bai, baten egindako adierazpenak dira? Parlamentari moduan beste batzuk motea, nik uste dut deklarazio hoiek pertsonalki egin da dauzelaz, eta ez diet inungo garrantzirik emoten. Eskari hauek guztiak ez aldatoz neurri batean ikusita estatuak ez duela betetzen agindutako, esate baterako Gernikako estatutuari dagokionez? Nik uste dut emondako aurrera pausuak Espainiako gobernu honek izugarri garrantzitsa dakalaz, ez da? Beste gobernuak egin dabenaz ikusitza, nik uste dut emondiren aurrera pausu oso onak izan direla, eta Gernikako estatutua betetzeko bidean daozelaz. Eta uste dut hor borondate politiko argia demostratu indabela Pedro Sánchezen gobernuak, ez da? Askotan, ba bueno, nik ulertzen dut, gehiago nahi izatia, baina askotan ez da bakarrikan borondate politikoa, baizik eta gauza teknikoak eta gauza administratiboak, baina uste dut bi gobernuen arteko lan oso zintzoa eta oso ona izaten ari dela, oso normaltasunez finkatutak ditugula bai helburuak eta bai politikat, eta uste dut oso garrantzitsuak izan direla emondako aurrera pausuak, eta bide hortatik uste dut jarraituko deula bi alderdixak edo bi gobernuak, eta hori postekoa da logikoki. Baina konparazio bat egitea dakagu, Mariano Rajoyren gobernuetan edo Aznarren gobernuak zer nolako aurrera pausuak egin zituen, bat bez. Euskadiratzen inungo eskumenik etorri, eta gobernu honek hiru urtetan hainbeste ekarri ditu. Bueno, nik uste dut hori baloratzekoa dela, eta hor borondate politiko zintzo bat dagoela uste dut. Baina gobernuetako baten asebetetze maila ez da altua, transferentzien egutegia oso atzeratuta doa, eta autogobernu sailburua berriki entzun dugu atzerapen horiekin. Gauzak askotan paperetan errez ikusten dira, baina dino dan moduan borondate politikoa gauza bada eta borondate politiko zintzo bat badago, baina beste alde batetik gauza teknikoak eta gauza administratiboak ere badaude. Eta askotan, nahizago dugu, gauzak azkarregi eskuatia, baina eskumenak bihar da
da moduan, eta segur, lege segurtasunakin etortzia, gero errekurtsoak izatea eta hori pikutara joatea. Nik uste gauza behar da moduan egin behar direla, borondate politikoa badaola eta lan sintonia onbat badaola, eta uste hori idea dela bidea. Gizartearen erronka berriei begira jarriak zarete bestalde, Hacemos Euskadi bide berria ekimenaren bidez, zer lortu nahi duzu ekitaldi sorta honekin? Ba usteet, herri proiektu bat finkatzia eta itia, ezta? Gure ustez, oin ditugun erronkei begira eta etorkizunera begira beste eredu bat lortziare dakagula politika mailan, eta uste dugu erronka hoiek erantzunak euki behar dituztela, eta horretarako adituak eta elkarteak eta jakitsunak elkartzeko moduan gauzela uste dugu gure proiektuaren inguruan pertsona hoiek beren aportazioak egiteko eta horren inguruan gure herri proiektua osatzeko uste dut oso garrantzitsua dela etorkizunera begira aurrera pausu bat emotia eta urrengo hauteskunde autonomikoei begira ere proiektu potente batekin asaltzia. Usta, horretarako denboria falta da, erreflexinua falta da eta horretan gauz eta hor datza gure proiektua. Trantzizio energetikoa edota demografia ikuspuntutik dauden erronkak aipatzen dituzue ekitaldi horietan. Atzo, EH Bilduko ordezkaria izan genuenean, euren egitasmoan, Euskal Eredua izeneko egitasmo hortan, gai beretsuak aztertzen dira, diagnostiko gordina egiten du EH Bilduk, Euskadi inertziei esker doala aurrera, eta beharrezko dela erronka nagusien gainean diagnostikoa partekatzea eta neurriak hartzea zioen. Arnaz luzeko gogoeta partekatu horretarako alderdien artean badago testu ingururik? Bueno, ikuste dut baietz, ezta? Eta testu ingurua urrengo hauteskundetik aurrera ikustia dakau, ezta? Nik uste dut testu inguru hori astero ere parlamentuan ikusten da, eta gauzak aztertzeko moduan gaoz eta berbeiteko moduan gaoz. Logikoki gauza batzuetan ados egongo gera, eta beste batzuetan ez beste aztergetakin gertatzen den bezala, ezta? Baina gure borondatea beti da, esertzia, berbaitia eta alden enean adostasunetara ailegatzia, ezta? Gu beti preste egon gera horretarago, eta gainera hori posible izan bada Euskal Sozialisten eskutik etorri diren gobernuetatik eta baita ere adostasunetatik izan da. Gure ustez, gure papera gai hontan oso garrantzitsua da, 2009an Patxi Lopezen gobernuekin inertzia hoiek eta Euskadi sakabanatuta zeon herri bat zela ikusitza, nik uste dut akordioetarako terrenoa edo bidea ireki genuela. Eta engo momentua oso esanguratsua da batez be, gai askotan adostasunetara llegatzeko moduan gauzelako eta hori aipatzekoa da. Estatu mailako politika gintzari begiratuta astokok interpretatu dute, ziklo aldaketa bat marka dezaketela datorren hilean Andaluzian egingo diren hauteskundeek. Inkestek diotena bete eta PPek hauteskunde horiek nasai irabazten baditu eta sozialistak atzean geratzen badira. Kezkatzen zaitu horrek? Nei, kezkatzen hauena da Alderdi Popularrak bosen eskutik joatia, ezta? Nik uste Gaztilla-Leoneko hauteskundeak eta osatutako gobernua hor eredu moduan beti euki behar degula mai gainean Espainian gertatu likena ikusteko, eta hori da eredu oso ederra jendeak jakiteko zer nolako arriskuak ditugun, ezta? Hau ez da esperimentu bat, hau gauza oso serio bada, eta Alderdi Popularra beti bosen eskutik dator. Eta hori gauza bada kartza, ez da, Alderdi Popularra Boxen kopia baten moduan bihurtzen bada, arriskua da, azkenean Boxek Alderdi Popularrari gainditzea, eta hori izugarri arriskutsua izango litzateke Espainiarako eta logikoki euskaldunon dago. Sozialisten porrot batek nola nahi ere Andaluzian, gobernu aukera gabe geratzeak, inkestek agindu bezala bera egiten baldin badu, ze puntutaraino utziko luke ukituta Sánchez eta Sánchezen gobernua? Beti dramatismoaren menpe egoten gera, ezta? Eta, hauteskunde autonomiko batzuk, hauteskunde autonomikoak dira, eta horrek ez du esan nahi Espainiako gobernuak ahultasunean da honik, ezta? Ez da gutxiago ere, nik uste gauzak Espainiako gobernuaren eskutik osondo egiten ari direla, hor daude Europako funtzak eta hainbeste erabaki politiko sozialak, ezta? Reforma laborala, pentsioen igoera, erteak, perteak, hor etorkizunera begiratzeko
politikak dira, eta uste dut Espainia gobernuaren papela oso aipagarria dela baita ere. Nik uste dut Espainia gobernua gogor dagoela, eta ba, legealdi hau amaitzeko moduan daola. Sendo ikusten dut Sánchez presidentea, beraz ez dut inungo arriskurik ikusten. Kontua da, ziurgabetasun egoera ez dela nola nahikoa, Ukrainako gerraren ondorioz, prezioak erregaiek eraginda neurri handi batean kontrolpetik kanpo, maiatzeko datu ezagutu berri dugu, energia hornidura aldetik datorren negurako zalantza asko ere bai, ez Espainian soilik, estatu Europa mailan, udazkena iruditzen zaizu izan daitekeela kritikoa. Nik uste hori egonkortuko dela, eta gainera beste datu batzuek oso positiboak direnak, eta hemen beti ekonomia eta enplegua eskutik heldutak datoz, eta argi eta garbi ageri da, erreforma laboralaren ba emaitzak oso positiboak direla, ezta? Euskadin hiru kontratutik bat ja fijoa da, eta hori historikoa da, eta baita ere segurtasun sozialaren inskripzioen datuak ere historikoak dira, eta hori sintoma oso ona da, ezta? Ekonomia eta enplegua beti eskutik helduta joaten dira, eta uste dut enpleguaren datuak oso positiboak direla eta bide hortatik segituko direla. Beraz, ekonomia aurre ikuspenak egonkortzeko aukeria egongo da, eta hor ez dakat inungo zalantzarik, ekonomia gorantza joango dela eta egoera kritikoa gaindituko deula. Baina kuando ez apese Euskadiko Ezkerraren idazkari nagusia. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratian izateagatik. Zuei, egunon.